Egunon, atxaldeon, ikuste zuen, ni pertsona normal bat bezala jantzita etortzen naizela, Aitziber Garmendia bezala. Baina ointxe ikusiko zuen nola tuneatzen hauten, hemen platoa, beha ze politxe, ze eharra. Dana txukun, inorrez da, formal, danak bazkaltzen nahi die. Eta hemen txedakeo gure, Beñato, jartzen ditela musikota, Beñato! Aigua! Hau da, musika hona, Nola, emate diozun, gantxoto. Decibelia. Gainoa, tuneatzea, Beñat hemen utzita. Bazkaltzen, ez altzen, Ontxe pugulen nire bai. Bueno, atunear! Jo! Hemen txegatoz kamerinoa. Ni pasillo hontan beti bat duken naiz, ja ikasiak bidea. Hemen txegatu Angela Alkaña. Dana? Bueno, nahiko txukun dauke. Hau da, gar jantziko duna. Kamerako aburi duna. Hemen iker galaritzana. Eta hor da dorleta. Ikerrena. Ba, txukun. Dorleta pasadalako. Eta hau da gure maridote, ni tuneatzen nauna. Dorleta. Eta bentxe, Agurne eta Biona. Eta hemen dau, Lajaion repertorio guztien. Zer iruditzen, beha ze diskrezio, ze kolore, ke alegria, Dorleta. Dorleta da bola, sartu da jarrita. Eta guain, uste hauxe jantziko atela gaur autokatzean. Hemen txasiko da, erdituneak eta. Listo, hauxe izan guztien. Haze kambio, Guandik normalen nahi zitzekian, zatik guandik goiko parte jatara. Importantena, hau da, zua jertzea, enkesinen, hemen kardago, Iker, etxean balitzen dutzea. Hostia, Iker garatzen striptease bat, erruzio zuega. Zer dako, zer? Nire gancho betzako. Makia zena zonatzen da peluke hori. Aitziber nahi problema, gero arte. Oin ikusiko espero. ¡Decibelia! Ya está, ya naiz Lajaio. Bueno, fantasia ikasketa lakoratzea, batxikle hartzea goa. Guaren ikusiko dezue, agur! Non dago nire kamera? Subida! Otanak kendu, horrepa zaldatu, pertsona normala bezala, gora, bilera eta lio egintzara. Gero arte.